Donostiatik, 23an arratsaldeko 5etan, ez da ordu txarra, goizeko ordu txikitan non ibiliko ote da? Gabon, aizue, korrikaren babesle bagarelako, izango garelako, aizue, geolokalizadorea jarriko omen diote korrikako furgonetari, ies egingo ote duten beldur. Froga, nagusi izango da, Pirineo alde horretan, eusten dion geolokalizazio horrek, baina aizue aplikazioa, orduz ordu non izango den korrika, dena du, aurtengo korrikak eta gu hor izango gara. Noski baiet, zuzenean, 24 orduz, den Hamaika Telebistan. Arro herri honak gu euskaldunak, euskararen lagunak, atxe eta izerdi, herri arrosarean eta kalean. He's denied all accusations and argues Israel's actions have been made in self-defense. Please be seated. The case will be decided by a 15-member panel. Decisions are based on a majority vote, with a leading judge holding the decisive vote in case of a tie, and Gaza will become a place where no human being can exist. There are also examples of the destruction of Palestinian identity. South Africa's legal team is led by former UN envoy John Dugard. It compares Israel's actions in Gaza to crimes carried out in South Africa during the apartheid era. Aizue, gabon deizuela eta goazen agako auzitegi gorenera jo duelako Hego Afrikak apartheidan gertatutakoa errepikatzen ari dela Israel, duela hamarkada batzutako okupazio koloniala baliatuta palestinarrak deusestatu nahian dabilela. Ez da ez edonolakoa gaur hasiko duten borroka eta Europa aldean Palestinak duen ordezkari gorenak ere hala nabarmendu du urrats juridiko nazioarteko honen garrantzia. Tomorrow is a historic moment when the International Court of Justice will hold its hearing on the legal case brought by South Africa, supported by other states, charging Israel of committing acts of genocide against the Palestinian people in Gaza. It lays bare Israel's brutal actions on the ground, and it places the current unprecedented aggression in the proper historical context of 75 years of ethnic cleansing and denial of Palestinian rights, and 56 years of Israel's illegal colonial occupation. It is a compelling indictment of Israel's actions and intent to commit genocide. In occupied Gaza, Israel's genocidal violence has entered its 4th month. An entire population is starving. An entire territory has been decimated. Tens of thousands have been killed and maimed. 85% of the population has been forcibly displaced. In the occupied West Bank, hundreds have so far been killed. Yet, the UN Security Council in charge of preventing such crimes and maintaining world peace and security has failed. It is a shameful moment for the world and a deep scar on our collective conscience. All eyes are on the ICJ. We hope the ICJ will be true to its mandate and use its power to put an end to this violence and issue an injunction for Israel to cease its aggression. We call on the UK government not to miss this opportunity, to uphold its own obligations under the Genocide Convention and support international efforts at the ICJ to halt Israel's aggression on Gaza. This is a first step to end the suffering of the Palestinian people and holding Israeli crimes to account. Today, the world is experiencing a moral crisis, the like of which we have not seen in modern history. It is a crisis that will shape our world, our values, and the international order for years to come. Our failure to stop the genocide in Gaza will impact generations to come. Datozen belaunaldi eragingo dien gertaera latza dela eta kalkulatutako genozidioa gainera hori egotzi dio Hego Afrikak Israeli eta ez da ez txantxetarako kontua datozen egunotan Hagan gertatuko dena. Izan ere, Palestinarren aurkako genozidionen aurkako
Azken saiakera honetan, besteak beste lortuko dutena Israel auzipetuen aulkian esertzea bihar izango du erantzuteko aukera. Edonola ere, interesgarria da krisi moral hau aipatzen duten honetan apartheidarekin batera alderatzea, akaso askorentzat oso ulergarria den hori gaur egun berriz ere gertatzen ari dela nolabait azaltzeko. Badakizue, gertakari historiko guztiek dutela bere soinu banda eta Hego Afrikan beltzek pairatutakoaren soinu banda besteak beste emakume honen ahotik etorri eta gordetakoa da, Miriam Makebarena. Where all the black South Africans live. The children shout from the streets as they see police cars coming to raid their homes for one thing or another. They say, "Khawuleza mama," which simply means, "Hurry mama, please, please don't let them catch you." Khawuleza mama, khawuleza mama, khawuleza mama, khawuleza mama, khawuleza mama, sheshi sabo. Nanga maphoyisa zongena endlini mama, bathi khawuleza mama. Police zongena endlini mama, bathi sheshi sabo. Jonga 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 yo khawuleza mama, yeah mama. Bathi jonga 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 yo khawuleza mama, yeah mama. Izan ere, Palestinan aurrek eta oroar populazioak pairatzen duena, sufritzen duena, kartzela urteak, aurrak atxilotuta, torturatuta, guzti hau, soinu banda hauetan ere, berriz ere berreskuratzeko aukera izan dugu Hego Afrikara begira jarrita. Miriam Makebaren ahotan entzundakoa, segidan 90 segundutan. Khawuleza mama, khawuleza mama, khawuleza mama, khawuleza mama, khawuleza mama, sheshi sabo. Nanga maphoyisa zongena endlini mama, bathi khawuleza mama. Nanga maphoyisa zongena endlini mama, bathi sheshi sabo. Jonga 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 yo khawuleza mama, yeah mama. Bathi jonga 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 yo khawuleza mama, yeah mama. Oh, nanga maphoyisa zongena endlini mama, bathi khawuleza mama. Yeah, maphoyisa zongena endlini mama, bathi khawuleza. There are many people who feel that it is useless and futile for us to continue talking peace and non-violence. Khawuleza bathi jonga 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 yo khawuleza mama, yeah mama, khawuleza mama, khawuleza mama, khawuleza yo khawuleza, khawuleza mama, khawuleza yo khawuleza. Miriam Makebaren ahotsak lagundutak gaur atzera begirako egin nahi izan dugu, baina gaur gertatzen ari den auzi benetan garrantzitsua tarteko Palestinaz hitz egiteari ez uzteko eskatzen baitzaio munduari Palestinatik bertatik, eta bide horretan geure aletxoa jarri nahi izan dugu baita kazetaritza lan honetatik ere. Bukatzeko, soinu bandak garai batekoak eta baita gaur egungoak ere. Ziur badaina gehiagok pantailaz beste aldera bilu duzuela soinu banda hau Instagrameko edota bestelako publikazioetarako jakin Makebaren doinu hauek garai hauetaren nola heldu zaizkigun eta beti ere mezu berberari eutxita gainera.
esango duzue, paperak galdu ditugun gaurkoan, ez, eta gainera, gaur egun badakizue fikzioak, serieak, plataforma digitalak, badakizue nola konsumitzeko ohitura oso garaikoak baditugun, eta Madrilen gertatzen ari denari buruz gauzak zehatzago gertuagotik jakiteko gainera, gozen, Iñigo Adurizek azalpenak, argipenak emango dizkigula ziur. Sánchezen azken jokaldi hauek House of Cards bera ekarri digu gogora. Feijóoren ustez hau onartezina, ezoikoa da, baina akaso politikagintza hau ere bada, ezta? Eta badirudi Sánchez angila eder bat bilakatu zaigula guzti honetan? Bai, bueno, egia da, agian gehiagitxo dela, ez, House of Cards telesaio horrekin alderatzea, bueno, hor gertatzen ziren izugarrizko hilketak eta bar, ez, horrengatik. Baina egia da, bueno, horrelako dinamikak, aste honetan ikusi ditugun dinamikak, errepikatzen direla. Eta Feijóok hau hain latz, hain gogor kritikatzen duenean, gogoratu behar du PP gobernuan dagoenean, eta PP gobernuan dagoenean eta egon denean, beti horrelako akordioak ere lortu dituela, ez Alderdi Soberanestekin, bai EAJarekin eta baita momentu horretan ziurekin, Kataluniarekiko, Kataluniari eskumenak ematearen inguruan akordio horiek lortu dira Alderdi Soberanisten botuak behar zituztenean, eta gauza da Sánchezek ere gauza bera egiten duela, ez? Baina eskubiak beti ezkerra gobernuan dagoenean, edo beraiek gobernuan ez daudenean, horrelako irainak eta horrelako esagerazioak ikusten ditugu, ez? Eta nik uste horrek markatu duela Feijóoren diskurtso hori. Baina, bai, horrelako negoziaketak behin eta berriro errepikatzen dira, edo errepikatu dira historian zehar, egia da, agian, komentatzen zenuten bezala, Sánchezen tendentzia hori dela beti zutik bukatzearena, eta badirudiela beti zorte ona daukala. Baina nik uste, baita ere zapu asko tragatzen dituela, eta aste honetan zehar ere Juntsek lortu dituenak ere oso esanguratsuak dira, ez? Nik uste legealdia horrela markatuta egongo dela, eta gobernuak bere dinamika aldatzen ez badu, hain zuzen ere horrelako dekretuak eta neurriak lehenagotik negoziatzeko horrelakoak errepikatuko direla. House of Cards diozu, akaso ez dela, hain alderatzekoa, eriotza politikoak akaso bai, eta horrek ere eragina izan duela esan genezake. Edo nola ere, guazen arateian bezala zatika zertxo bete begiratzera, hasteko eta behin, badirudi Juntsek behintzat eta Puigdemontek berak asmatu dutela eta joko propio bat ere abian jarri dutela azken orduko eskaerekin, baldintzatzeko gaitasuna eduki badaukatelako eta benetan entretenigarri jarri dute. In extremis onartu dituela dekretuak baitiote lerroburu hainbatek, dekretu bidez ezin dela gobernatu. Garbi dagoena da, zenbait dekretu aurrera ateratzea lortu duela Sánchezek, baina deigarria egin ze eguna izan da, Podemosek esate baterako zenolako erabakiak hartu dituen. Eta kasu honetan pentsa dezakegun, Yolanda Díazek baduela, nolabaiteko aurkari handi bat, Pablo Iglesias, Jone Belarra, hor eriotza politiko batzuk eragin izana leporatzen diotelako besteak beste. Aurretiaz, edo nola ere entzulei esango diogu, berez, Podemosek nolabait geldiarazi duen dekretu hau aurrerago onartzeko aukera izango dutela, beraz. Ez dela langabezi ondoreneko ordainsari hori gainbera erori, baina akaso atentzioa ditu bai, toke bat eman diote Yolanda Díazi akaso? Bai, argi eta garbi, aste honetako sesio hori errepasatzen baldin badugu, Podemosek egin zuen mugimendu nagusiena hau izan zen, hain zuzen ere, Yolanda Díazek bultzatutako dekretu hau atzera botatzea, ez? Argi dago, orain dela urte bat, edo orain dela 2 urtetik, desberdintasun eta liskar pertsonala dagoela Yolanda Díaz, Pablo Iglesias eta Jone Belarraren artean, ez?
Eta horrek asko baldintzatuko duela PSOEren ezkerrean kokatzen diren alderdi hauen koherentzia, kohesioa eta ekintzak, ez? Desberdintasun pertsonal hau atzean uzten ez baldin badute, oso zaila izango da hemendik aurrera neurriak aurrera ateratzea. Eta nik uste atzo aste honetan Podemos ohartarazi dela berak uste zuen bloke hori, hain zuzen ere Bildurekin eta Eskerrarekin sortu nahi zuen bloke hori ez dela hain erraza izango Bilduk eta Eskerrak harreman ona daukatelako bai Sumar eta bai PSOErekin ere, ez? Eta haian Podemosek berriro pentsatu beharko du zein izango den bere estrategia eta nola utziko duen bere bere izena eta bere ekintzak, ez? Gobernuaren jardun horretan. Zentzu horretan, nolako eragina izan dezake honek Euskal Herrian zegia da dekretu hauetan, poltsa horretan, zorro horretan badirela, Hego Euskal Herriari zuzenera eragin diezaieketen zenbait kontu, besteak beste momentuz oskailuan geratu direnak, esate baterako lurralde mailako lan hitzarmenak, eta abar, pentsatzen dugu, besteak beste negoziaketa ezberdinak izango dituela lan lerro bakoitzak, Eusko Alderdi Jeltzalearekin, Euskal Herria Bildurekin, edo nola ere, Yolanda Díazek egurra pixka bat jaso duen honetan, akaso, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako hauteskunde balizko hauetan, lehendakaritzara bide horretan, eragina izango du, oraindik ere areagotu egingo du saltsa, bai Madrilen, eta baita Araba Bizkaia eta Gipuzkoan ere, Sumarrek bere hautagaia, Podemosekin ezadostasunak, Eukuok gaur jakin dugu, bere hautagai propio ere aurkeztuko duela, Iñaki Iriondori irakurri diogu gaur esate baterako, kasik-kasik legebiltzarkide kopurua baina gehiago izango dutela, hautagai kopuruei dagokienean, bankada horretan, kristalezko bola ateratzeko eskatuko dizugu, Inigo, galdera trampa. Nola joango da kontu hau? Sánchezek iraungo ote du, eragina izango ote du guzti honek, Yolanda Díazek jokaldi ona jokatuko ote du baita hemen ere? Nik uste behin eta berriro errepikatzen den historian gaudela, ez? Eta da, estatuaren ezker alternatibo horretan gertatzen diren tirabirak. Eta tirabira hauek beti bukatzen dira ezkerrak jendearen babesa galduz. Egia ezkerreko hautesleak normalean kritikoagoak direla eta autokritika gehiago egiten dutenak, baina egia da horrelako liskarrek ez daukatela normalean erantzun oso positiborik hauteskundeak gertatzen direnean. Eta gero, aste honetan gertatutakoak eragina dauka dagoeneko Podemos eta Sumarren arteko harreman horretan baita ere Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban, Euskal Autonomia Erkidegoan. Aste honetan ezagutu genuen zein izango den Sumarren hautagaia, Alba Martín García uste dela, eta nola izendapen horrek haserre oso sakona eragin duen Podemosen barne. Eta nola Podemosek negoziaketa horretan orain beste posizio bat daukan, ez? Eta posizio gogorrago bat, baita ere kongresuan gertatu zenak baldintzatuta. Nik uste garrantzitsua dela eta kezkagarria dela batez ere, estatuko ezker horrek Euskal Autonomia Erkidegoan daukan presentzia ez delako nagusiena, ez? Ez da lehenengo alderdien artean geldituko inkestek dioten arabera, ez? Eta orduan ez baldin badoaz elkarrekin nik uste eragin nahiko txarra izango duela ezker horrentzako, ez? Ikusiko dugu, zer demontre gertatzen den hauteskunde ziklo honetan, etengabekoa dirudien hauteskunde
ziklo honetan, aintzat hartzekoa da gainera, osagaietako bat badela, besteak beste euskal presoen auzia, amnistiaren legeaz ari dira hizketan, Madrilen, Kataluniarrek badirudi urrats batzuk aurretik emanak dituzela honezkero Euskal Herriarekin alderatuta, edo nola ere, Inigo, hori dena larun batean galdetuko dizut, zuzeneko saio berezia izango dugulako, egun berezia izango da, urte honek ere kuantitatiboki eta kualitatiboki ere aldaketak ekartzen dituen bizikidetza prozesu honetan, eta aurrera urratsak besteak beste giza eskubide hauek ere behingoz betearazteko. Baina esandakoa hori dena larun baterako utziko dugu Inigo, ez dakit, Yolanda Díaz hala ere oso haserre ikusi dugu, ez dugu normalki haserre ikusten, baina oraingo honetan ez du ezkutatu, zaila dela gobernatzea, hori esan du. Indartuta aterako da, edota benetako arrakala bat sortuko da estatu mailako ezkerraren baitan. Bueno, berak daukan indarra da, momentu honetan sumar dela ezker alternatibo horretan gaientzen den alderdi politikoa edo koalizio politikoa, eta kontrola daukala talde parlamentarioaren inguruan eta komunikabideetan izan dezakeen denboraren inguruan, ez. Egia da aste honetan haserre ikusi dugula Yolanda Díaz, ez da haserre dagoen lehen aldi hori, agian kazetariokin askotan haserretu dela, eta hori agian ez dela bi telebistan eta irratietan ondo isladatu, baina berriro diot, arazo pertsonal bat dago Yolanda Díaz eta Pablo Iglesias eta Jone Belarraren artean. Arazo pertsonal hau duela hilabete asko hasi zen, eta badirudi ez daukala konponbiderik. Eta horrek guztiz baldintzatzen duela ezker alternatibo horrek egiten dituen politikak. Eta hau alde batera uzten ez baldin baute, oso zaila izango da beraien politikak aurrera atera daitezen. Inigo, lehen aipatutakoaren aritik, larun batean, galdera gehiago gaurko bakean utziko zaitugu, baina Madrilgo kontuak ere gertutik jarraitu nahi ditugu baita datozen asteotan ere. Mila esker, gabon pasa. Ederki, harremanetan jarraitzen dugu. Eskerrik asko zuei. Eta esango duzu, eta hau zertara datorren, izue Txilidaren ondorengoak utzitako legado guzti hori, Txilida leku museoa, zenbat kontu, mendeurrena, Diario Baskon 100 orrialde kasi eskaini dizkiote, baina edizio digital batetako agerkari publikazio honek gero eta oihartzun handiago hartu du azken orduotan, Edoi Etxarte da, guzti honen erruduna, konteston sartu besterik ez duzu, eta zer egin du geure nafar gogokoenak, tira, nola baiteko rekopilazio bat, eta guzti horretan agerian geratuko den zerbait da, besteak beste, zergatik eskutatu nahi ote den Txilidaren aurrekari fascista edota falangista ere aipatu izan dute, zenbaitek Twitter sare sozialen esate baterako egindako iruzkinetan. Tira, hemen ere polemikarik ez da faltako, azken ordu egunotan, izugarrizko oihartzuna izan duelako, Txilidaren obrak, bere sendiak eta eurek kudeatutako museoak besteak beste, obra handia eta finantzak eta publiko handia baita ere. Nestor Basterretxaren kritikak, Oteizak aitortutako traizioak, tira, polemika mai gainean honezkero zerbitzatuta duzue, eta nahiko nuke honi buruz ere Edoi Etxarterekin luze zabalaritu. Tira,
saiatuko gara, baina momentuz esan da bezala, sare sozialetan arrabotsa egin duela Edoi Etxartek publikatutakoa kontesto agerkari honetan. Gure ondorio hauxe izan da, besteak beste, ondorengoek ere bere obraren etekina ateratzen segi nahi dutela, eta horretan behintzat, azken orduotan, letra asko irakurri izan ditugu, eta bart gainera Donostian, Vitoria Eugenian, izugarrizko ikuskizuna egin dute. Ate itxuratzen hasieran, ate gotor bat. Eta giltza, beti, beste batzuen poltsikoetan. Eta hala abiatu ginen elkarren bila, Zarrailako zulotik argi printza bat ikusi eta orain esan genion. Ez genuela ate itxirik nahi, zabaltze dila behingoz. Aurrera egin nahi genuela. Aurrera eta aurrera elkarrekin topo egin genuen. Minez eta zaurituta geunden. Elkarri zauria goxatu eta argia aurkitu genuen etzegoen lekuan. Sufrimenduaren gainean esperantza izpi bat. 35 urtetan distantzia zain beste ikasi ondoren elkarrengana hurbiltzen ere badakigu orain. Bidera atera eta harriak mugitu ditugu. Bidea izan gara. Etxerako biderako gertu jarri gara. Banderak mudatu zaizkigu, leloak eguneratu. 10 urte ate gotor hartatik, 10 urte sarea josten hasi ginenetik. Asko ikasi dugu bidean. Zarraliez baino gehiago, giltzez. Eskuz eta hitzez giltzarrapoak irekitzen. Laburtu ditugu distantziak, oraindik egiteko bidea daukagun arren. Ez ditugu denak ireki, baina ate batek zabaltzen du bestea. Badon opera ikusgai duzuena, korrika kulturalak sustatuta, Euskal Herria zeharkatzen diarduena, Ines Osinagak zuzenduta, eta denbora gainera etorri zegun arren, ez gara joango gorazi gabe, korrikak honezkero bere ibilbidearen berri manduela, aplikazioa ere baduzue, geolokalizazioa izango du gainera, korrikako furgoneta hain ezagun horrek tira, osai guztiak dagoeneko, mai gainean baditugu, orain korrika altzea besterik ez zaigu falta, korrika ateratzea guztiak euskara ahotan hartuta, eta noski, 11 sintonizatuta, heldu geure seinaleari, korrikarekin batera ere etorriko garelako baita geu ere, tira, gaurkoz bagoaz, baina badakizue, asteburuan kolpez kolpe, hemen izango duzuela, lantalde osoa ere bertan izango dugu gainera, eta aizue, larun batean saio berezia Bilbotik, sare herritarrak urteroko itzordua duelako eta guk ere urtero legez bertako berri emango dizuegulako zuzenean arratsaldeko 3:00 aurrera. Zutxik egin hor bezala nahi zaituztegu eta esandakoa antenatika gaztelenean bueltan izango duzue asteburuan berriz, kolpez kolpe asteburua guztiekin batera. Gabon pasa, ondo izan. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika.